bere ondoan. Bueno, gu kontalaria gara, ez? Eta hortaz aparte ipuinak sortzen ditugu kontatu ahal izateko. Orduan gure helburua zen, adin hau asko gustatzen zaigu, LH5, 6 iduritzen zaigu, ja badutela bertze gaitasun batzuk. Orduan gure helburua izan zen, dixiteko kartak erabiliz, hau da ilustrazio pixka eta astraptuta berezi batzuk erabiliz, taldeka ipuinak sortzia, ipuin struktura nahiko sinplea duten edo eskema nahiko sinplea duten ipuinak sortzia, eta gero hauek kontatzeko erramintak ematia, ez? Orduan ibili ditugu instrumentu diferentiak guk kontaketan erabiltzen ditugunak, agian ez denak hainbeste eta hainbatera baino erabiltzen ditugunak, eta gero ahotsak landu ditugu, landu dugu pixka eta hasierako errituala eta ondotik haiek egin dute bazeukaten denbora murritzean ikaragarrizko lana ipuina sortu, taldekoen artean banatu eta kontatzeko. Orduan egiarran oso esperientzia polita izan da. Guk asmatu dugu ipuin bat musikatua eta Zertan zan? eukin dugu karta batzuk eta ilustratu behar ginen kartetan. Eta nola atara da? Ondo, baina algenuen egin hobeago, egin behar genuen koordinazio gehiago eta azalpen gehiago eta. Bueno, urrengorako ikasi duzu behintzat, ezta? Bai, niri guztoia de soinue jotzi eta ze hobeto gelditzen zan ipuinean, lagunekin egotie be ipuine kontetan guztoia de asko. Bai, baina zaiena izan da liburu asmatzea. Testua asmatzea, ipuina bere asmatzea? Bai, nahi nuen izatea luzeagoa eta antzesta gehiago. Eta ez da atara zune zenuen bezala berdeaz? Ez da atera. Urrengoan atarako da? Zaiatuko da naiz. Urduri egon zai? Pizkat. Zer izan da zailena, ber? Denen aurrean egitea eta konfunditzen bagara pizkat urduri ipini. Eta konfunditu zarete? Bai. Eta ni nintzen hor esaten, zer egingo dugu. Eta azkenean atera zen ondo, baina ez bagenu parte hartu nagoretan dena atera jozen gaizki. Osa, zuek asko inozu etaldiagatik esan gura duzu, ezta? Bai, egin dugu papera beraiek besteak jolasten eta moldatu gara, agian.